urteko maketaleak eta hau, ba, bueno, ya da martxan da, eta lanak aurkeztuko epea, kasu honetan, apirilaren 16tik maiatzaren 4 artekoa izango da. Aurtengoan, ba, bueno, pixka bat euskeraren normalizazioan ere bide egiten jarraitzeko, eta ba, pixkanaka hori ere lantzen jarraitzeko, eta euskera zabesten duten taldeak bat ipat, ba, pixka bat indartzeko, eta impulso berezi bat eman nahi izateko. Euskera saria ere gehitzea erabaki dugu. Eta, bueno, euskera sari hontan parte hartuko lukete, edo irabaziko lukete, euskera zabesten duten taldeek azken finean. Sarien zenbatekoa da, ba, bueno, zenbatekoak, lehenengo bi sarien zenbatekoak beste urtetan bezala mantentzen dira. Lehenengo saria 1000 € dira eskudirutan, bigarrena Lasarte saria. Esan bezala, 150ra, taldekiden 150ra herrian erroldatuta baldin badago, ba, daukat aukera, Lasarte Oria saria lortzeko, eta hau dira 700 € eskudirutan. Eta gero gaitu dugu euskera saria, izango liakela 500 € eskudiru. Karteleiak eta aurkezteko epea, pixka bat luzeagoa izango da, apirilaren 15ean hasiko da, eta maiatzaren 15ra artean luzatuko da. Eta bueno, kasu honetan eskakizunak oso sinpleak dira, lehen urtekoak bezala. Teknika guztiz librea da, lanak formato komertzialean edo eskuzko formatoan aurkeztu ahalko dira. Eta bueno, baldintza bakarra nola baitean da, izenburu jakin bat edo izan beharko dula kartelak dela San Pedro Jaiak, Lasarte Oria 2013.